Kaixo. Eta eskerrik asko hemendik pasatzagatik, bakigu guzti bakarrik egon da ere impresioa ematen dula. Eta, bueno, cada jende jamea. Vale, kontuan izango dut. Bale. Bueno, hasteko, zein zuretzat urte hauetan zein izan da zure proiektu gustukoena? Pues ez dakiten duke jakingo igual bat esaten, baina orokorrean proiektu luzeak gehiago gustatzen zaizkit. Ze ematen dizu aukera igual gehiago konektatzeko proiektuarekin eta igual zure terrenora gehiago eramateko. Orduan ez dakit, esango nuke igual bigarren mailan eduki genituen proiektuak eta horrelako asignatura lauileko asignatura potoloak. Normalean ez da erantzun hau izaten. Ondo da, claro, kirole luzeak izana eman dizu denbora prozesatzeko, Hori da. akitzen gustatzen zaizu ze ez. Hori da, bai. Baina, lau urte. Bai, Guztieneko. 4 urte dauzkat. Lau urte. Ez baina, lau urte da, zen bengu, claro, piritxeu eta, ja, bagoz. Bai, luze egiten da. Denbora da, eta ja, bukaeran zaude, claro, gu ez da proiektu integratuak egin behar zu. Zemuz, ze liburuz, ideian bat, zemuz Hori, horrekoan justu aurkeztu genituen aurre proiektuak, dela pixkat definitzeko zein izango den proiektua. Eta nik egingo dut Euskal Tarot mitikoa, existitzen dena ja, dela Maritxo Erlanzek egin zuen tarota 80. hamarkadan, gauza da, dagoela pixka zaharkitua eta edizio bakarra egin zen, orduan gaur egun ezin duzu erosi. Orduan nire ideia da birdiseinu bat egitea horrena eta gero marka identitatea sortzea. Eta egiten, ideia da egiten, ariatzea eta sartzea. Ez dakit hori ikusi behar da nola ateratzen den. Bueno, gero zuen. Eta, arte, komentatuko zenuke ikaskara duteko? Supongo baiet ez dakit. Egia da dela, igual ez da beste karrera batzuk bezalakoa, orduan oso zaila egite zait hau ikasi ez duen jendeari gomendatzea edo honi buruz hitz egitea, ze ez dituzte hainbeste urtu dedikatzen proiektuak egiteari, klasea derrigorrezkoa da, horrelako gauzak, orduan askotan zaila da esplikatzea nolako den hemengo esperientzia, baina nahi izan da diseinua ikasi eta benetan dedikatu nahi badiozu denbora eta barrenik bai gomendatzen du. Kursoa egotzea, irakasle, klase. Bai. Hori. Tema emozional ginda. Vale. Bueno, hemen entzat publikoetara, bakizu galdera hor motxak lokurak azkarrak, matematekin. Eta lehenengo, telebistatola ikustezu euskal gauzak bat ematen zuen. Bakarrik, ze? Gaztetan edo ikusitako txikitako gauzak. Bai. Konkiz edo guazen? Guazen? Pelikula interesena ez. Guazen. Bai. Ez dut konkik ez ikusi inoiz. Nik ez da, no Gude ez, baina gelakide bat bai. Gainera, amorratzen dago jendea dagoelako konstantemente horri buruz hitz egiten da, ezin zara konbertsazioen parte izan da, zaude eskine batean horrela, aprendiz amaitzen duten. Gainera esan zen, ez dakitzein farren ikusi nuen, ez dakitzein ez. Bai. Hori da zekin nor da zu. Ok. Eta guazen, filma, Bai, filma, seriaz daukat ikusita. Ona filma da. Bakizu nire bizilagun bat da hori guazenen, telesaien. Irati Martin, ez dakit hau ikusiko zuen musu bat. Ta, Kimez, Etxabe, june gure gelakide bat zizuen bere. Ez zatitut, adibidez egin bai ez zatitut, konkiseko gaiz, sentitzen. Bai. Atxilot. Eta euskal kanta uste goren bat aldazu? Ez dakit, eski asko aldatzen dut iritziz konstantemente orduan. Esango dut, igual, Pirtx eta Porrotx, iruditu zaidalako dela gure belaunaldia markatu du guztiz, eta erakutsi digu... Eta markatuko du. Eta markatuko du. Nire txiki jarriko. Hombre, nik ere. Hori, erakutsi digu, ez dakit, zoriontsu izaten kantatzen, dantzatzen dena euskaraz, gainera goten narra euskaraz egitagatik eta euskaldun izatagatik, eta gero beste balore pilo bat, elkartasuna, defendatzen gurea dena, eta ez dakit, iruditzen zait dela lomaz. Baita gaina oso ulergarria egitea txikintza. Nesta, ez jakin zai gehien esate, bizitzezu eta gero, gaur egun oain bikor. Gaur egun jartzen dizut eta erendik dira kriston tema. Buruatzetik. Egitan, nire izaten farran eta nire hon supermotibauta. Gamuzinon bila, earra. Bai. Eta bueno, euskal hitz celebre guztokoa gehien erabiltzezuna. Ok.
Pues esan behar nuen igual, bilinboloka hitza, ez dakit dana batu eraz existitzen den, ezken nire ama ondarrotarra da eta txanda egiten dugu ondarrotarrez, eta gauza da, behin, konfunditu nintzela, egin nuen kriston erdaraka da, eta bilinboloka esan beharren esan nuen rodaka. Toma. Eta orduan, hasi mundu guztia barrez, eta konstantemente gogorarazten didate hori esan duela. Eta orduan, daukat hitzorrekiko amor-odio horrelako harreman toksiko bat. Orduan, baina asko maite dudan hitza da, eta orduan hori esango dut. Nik egin enbidez. Ez ez dakit batu eraz esaten den, Ai, enbidez. Zakit. Batu Bueno, behar batu bat zuitzaiten nik gehiago. ala, lehetik. Baina mongola esonatu dut. Ez dugu horrekin jarri. Pero ba, zuekin ja bukatu dugu. Mila esker. Esker eta zortzi egun, pues... Laburte dugu hauei, amaiera matea. Eskerrik asko.